Norbaitek baldin badu motiborik lau kuadro terdiko jokoari buruz jakiteko, hori Juan Luis Ubera elgetarra da. 56 urtean antolatu hau elgetako lauterdiko txabelketa eta ETB kantxa, eta urtean 200 partidote gora lauterdiko bakarrik. Horregaitik ezagutzen ditu baino ondo, igandeko finalean arituko diren pilotariak. Egokiak lau kuadro terdirako gazte-gaztetatik. Bixak txapeldun eta Aimar gazte mailan, kadete mailan, eta zan urtia 85an, Ana Bisa txapeldun eta zan gaztetan Aimarrek eta sub-23an Asierrek. Biak txapeldun beraz elgetan, baina igandean nor nagusituko ote da. Oinatz Aimarre launa izango dala, baina desietzen nengo zan irujok ibaztea, porque ari errazeun ibazteko bidea ikiko zara pentsatzea eta. Favorito bezala nik esango nuke, Aimar. Ikusiko dugu, elgetan txapeldun izan ziren, orain Euskal Herri osoko txapeldun izan nahi dute.